Eusko Jaurlaritzako sailek, foro aldundiek, udalek eta gainerako erakunde publikoek berdintasun planak diseinatzen dituztenean, 7. berdintasun planean ezarritako erreferentzia, markoa kontuan hartu beharko dute. Eta horretan oinarriturik, esku hartzezkozko estrategiak eta jarduerak zehaztu beharko dituzte. Hau da, 7. plan markoa da, baina gero erakundez erakunde, bueno, bere eskumenak eta jardutako ahalmena aintzat hartuz, erabakiko du eta aztertuko du 7. berdintasun planaren zer helburu landu behar dituen eta zer helburu lan ditzaken. Hau da, erakunde bakoitzak bere akzio plana diseinatuko du beti ere 7. plan hau ardatz modura hartuta.